Eta beste saio bat, Albisteak 2.0 web TV honek, 20. saioa egingo du gaur, baina konturatu zaretenez laguna falta dut. Bideo jokoren batekin jolasten ongo da etxean edo auskalo non. Baina gurekin daukagu Aiora Quintana, arratsaldeon Aiora. Arratsaldeon, Patxi. Aiora Quintana Izuri kultur eta arte eta zerbitzu eta elkarte bateko kidea da. Eta Izurin besteak beste lan egiten dute bideo jokoen inguruan ere. Baina zer da Aiora gaur egun bideo jokoen munduan egiten ari zaretena? Bueno, batez ere interesatzen zaigun lana da hezkuntzan egin daitekeena bideo jokoen bidez, ez? Eta bueno, erabiltzen ari garen baliabideak Izuri elkartetik izango lirateke hezkuntzara bideratuak dauden baliabideak. Eta bideo jokoen munduan zer aipatuko zenuke bereziki? Bueno, niri 3 alor interesatzen zaizkit. Alde batetik alor ludikoa, jokoak daukan alor ludikoa, jokatzeko, ondo pasatzeko, dibertsiorako daukan puntu hori. Beste alde batetik sormenarekin lotura daukan, sormenarekin loturiko alorra. Iruditzen zaidalako, oso gauza asko egin daitezkela jokoekin eta oso landuak daudela artistikoki. Eta bukatzeko izango litzateke beste alor bat hezkuntzarekin edo heziketarekin loturiko alorra interesatzen zait jokoetan, ez? Eta hori da batez ere momentu honetan Izuritik garatzen ari garena edo. Egia zen, bideo jokoen munduan gauza asko sortzen ari dira gure inguruan, baten bat aipatuko zenuke bereziki? Bueno, nik uste dut badagola momentu honetan tendentzia bat gorputzarekin edo loturiko bideo-jokoak garatzera, bai Wii edo interakzioa bideratzen duten jokoak, horiek dira egun bogan daudenak. Kasu horretan, bai Wii edo Kinect berria gorputz osoarekin interakzioa bideratzen duena, nik uste dut horiek direla gaur egungo tendentziak, ez taldean jolastera eta baita ere gorputzarekin edo zure almen guztiekin, ez? Galder gaur ez dago hemen, baina galdera bat egin digu zuretzat. Scratch ezagutu du, software librean egiten diren jokoak. Azalduko zeniguke, zertan daten Scratch programa horrek? Bai, Scratch programa alde batetik era simple batean bideo-jokoak, arte interaktiboa eta historia animatuak egitea bideratzen duen programazio tresna bat da, ezta? Eta, online dagoen programa bat da, dohainikoa da, donok jaitsi dezake, euskarazko bertsioa badauka, hizkuntza bertsio desberdinak ditu, eta puzzle moduan funtzionatzen du. Orduan, zuk jartzen dituzun akzioen arabera, garatuko duzu zure animazioa, zure bideo-jokoa, edo egiten ari zarena, ez? Aukera asko ditu, eta, hezkuntzako sarera edo hezkuntzaren inguruko proiektu bat da eta hezkuntzari bideratua dago, ez? Massachusettseko Unibertsitate Teknologikoa garatutako proiektu bat da, sarean dago eta denontzat eskuragai. Baita ere Creative Commons lizentziapeko eskuliburua edo unitate didaktikoak eta eskuliburua ditu eta nik oso gomendagarria ikusten dut. Bai, eta gainera zuek olako programarekin lan egin duzu eta gainera gazteekin, eta zelako esperientzia izan da hori? Bai, guk esperientzia bakarra izan dugu orain arte, baina gehiago egiteko asmoa dugu Oplay jaialdian parte hartu genuen tailer batekin eta Scratch programaren bidez, pixka bat parte hartu zuten gaztei erakutsi genien nola ibiltzen den tresna bera nola zebilen eta zelako aukerak zituen oso ondo funtzionatu zuen eta asko interesatu zitzaien bai hezitzaileei eta baita gazteei ere. Eta emaitza zelakoa izan zen? Emaitza zoragarria, guk egiten ditugun egitasmo guztietan ahalegintzen gara ahalik eta baliabide simple eta merkeenak erabiltzen, hau da online eta libreki sarean dauden tresnak erabiltzen eta parte hartu zuten gazte eta hezitzaileei esan genien gero nun zauden baliabide horiek, beraiek gero jarraitzeko lanean eta askok esan zuten etxean instalatuko zutela programa, Scratch programa. Bideo-jokoetaz ari gara gaurkoan Albisteak 2.0 saio honetan. Badakizue Gamerland hasten dela asteburu honetan BEK erakustazokan, baina gurean bideo-jokoen inguruan hainbat esperientzia eta jaialdi daude, ezta? Bueno, bai, badira batzuk. Aurten izan da lehenengoz Oplay jaialdia, gero Gamerlandekoek aurten egin dute baita ere,
gero beken egiten den informatikarien biltzarrean badago sekzio bat, eta nik uste dut badirela gero eta gehiago jaialdi desberdinetan badagoela interes bat bideo-jokoen inguruan, ez? Eta, nik Gamerlanden jaialdiaren inguruan nahiko interesgarria ikusten dut alde batetik hitzaldiak izango dituzte, beste alde batetik jolasteko aukera izango da bertan, mahai inguruak egongo dira, tailerrak egongo dira, eta badago hezkuntzaren inguruko interes bat baita ere, ez? Esan dezakegu bideo-jokoa gazteena bakarrik dela edo edadura handiagoa dauka? Nik uste dut gero eta edadura handiagoa duela, eta orain esan ohi da, umeekin gurasoek jokatu beharrean aiton amonek jokatzen dutela. Eta badagoela tendentzia bat, gurasoak beldur dira, bideo-jokoen mundu honek esote dituen beraien seme-alabak pixka bat, ez dakit, denbora gehiegi esote duten bideo-jokoetan pasatuko eta esote den denbora galtze bat, baina aiton amonek ez dute beldur hori, beti jokatu izan dute baikartetan eta beti izan dute interakzio bat jokoarekin. Orduan, tendentzia berri honek dioen arabera da, aurre eta gazteek gehiago jokatzen dutela aiton amonekin aurriritzu gutxiago dituztelako. Bideo-jokoak besteak beste interakzioa ere eskaintzen digute, eta gaur egun jolastu dezakegu aiton amonekin, aiora esan duen bezala, edo jolastu dezakegu Finlandian, edo Hego Ameriketan, edo Txinan dagoen gure lagun berriekin. Eta interakzioaz ari garela guk ere galdera hori bota dugu eta jendeari eskatu diogu Twitter sare sozialean bideo-jokoen inguruko gomendioa egiteko bideo-jo etiketa sortu dugu eta besteak beste mezu ezberdinak agertu zaizkigu, komentarioa egin digu adibidez Maider Karrerek edo Epetxepek edo Ibaik edo beste hainbat jentek eta alde horretatik gomendio horiek hor daude, sarean daude, guk ekarriko ditugu ere gure blogera eta alde horretatik eskertu parte hartzen ari den guztiak eta telebista eta bideoa eta jokoak eta guzti hau uztarte asmo horretan beste esperimentu bat da Twitterna eta alde horretatik pozik gaude saio parte hartzaileagoa egin nahi dugun heinean. Eta Aiora eskertu behar dugu gaurkoan gurekin egotearren, eskerrik asko Aiora. Eskerrik asko zuei. Eta guk saioa bukatzeko, astero bezala bideo gomendio bat emango dizuegu. Badakizue asteburu honetan, bideo-jokoetaz aparte, kameratoia ere burutuko dela Ermuan, parte hartzeko izena eman beharko zenukete, baina sarean egongo dira laster emaitzak, eta guk 2005ko bideo bat ekarri duguna, anteojodunak, Arrasateko Kalageli taldeak eindakoa eta ea zer iruditzen zaizuen. Besterik gabe, 21. saiora arte. Venga, venga.